kazetaritza politikoaren eta komunikazio estrategikoaren giltzarriak konbergentzia esenatokian. Izen honetako eztabaida saiora 4 aditu aurkeztu dira Euskal Herriko Unibertsitateko Gizarte eta Komunikazio Zientzen Fakultatean. Kazetari eta kabinete politikoek dituzten erronkak eta harremanak landu dituzte 3 saiotan, lehenengoa Imanol Murua Berriako politika kazetari eta irakaslearekin, bigarren saioa Podemos Euskadiko kanpaina arduradun izandako Ana Viñalsekin, eta 3. eta azkena Julen Orbegozo EH Bilduko komunikazio arduradun eta Humberto Unzueta Deiako politika kazetari eta idazlearekin. Oinarrizko kontu bat landu du Imanol Muruak hasierako bere agerraldian. Komunikazio bulego politikoak kazetariaren laguna edo etsaia den ondorioztatzen alakindu da, eta ezeren aurrean, kazetari eta iturrien arteko konfiantza aldarrikatu du informazioa lortu eta argitaratzeko bide gisa, baita oztopo gisa ere. Bulegoaren konfiantza izatea, sortzen baduzu konfiantza minimo bat, horrek dizugarri laguntzen. Komunikazio bulegoek ateak irekitzen dituzte baina itxiere bai. Kazetariak garbi eduki behar du irakurlea da, bere irakurlearentzat egiten dula dana. Ana Viñalsek historiaren aurkako alderdia erakutsi du. Gaur egun Elkarrekin Podemoseko hezkuntza arduraduna denak gizartean eta komunikabideetan hedatzeko mezu egokiak sortzeko bidei buruz jardun du. Eta agerian utzi du kazetariak ere kabineteengan presioa eragin dezaketela Podemos sortu zeneko garaian bizi izandakoak aipatuz. Los medios nos marcaban un poco la hoja de ruta que teníamos que seguir. Ellos ya nos habían dicho que nos teníamos que llamar Podemos Euskadi. Les agobiaba un montón con lo de ¿habéis decidido ya si os vais a presentar a forales? ¿Habéis decidido ya si os... A ver, o sea, sentía como que no se respetaban, o sea, como que te marcan los tiempos. Había que diseñar un discurso que lo entendería todo el mundo. Buscasta, utilizábamos de abajo arriba, utilizábamos puertas giratorias. Había que utilizar ciertos mensajes que calarían. O sea, tener redes muertas es que es muy contraproducente. Si creáis unas redes sociales es para mantenerlas vivas. Ekitaldia biribiltzeko EH Bilduko Julen Orbegozok eta Deiako Humberto Unzuetak egungo egoeraz eztabaidatu dute. Gaurko berritasunen eskutik komunikatzaileek dauzkaten aukera profesionalak eta zailtasunak azaldu dituzte. Gutxiago dago kazetari moduan lanean ohiko komunikabideetan eta profesional asko trasladatu egin dira komunikazio gabinetetara eta baita ere gabinete politikoetara. Beti pentsatu izan dut, presentzia euskal edabideetan, prentsa platietan, politikak daukan presentzia, ez ote den gehiagizkoa kontuan hartuta gizartean zeintzuk diran kezka nagusiak. Eta gehoz eta zailagoa da formazio politikoa lantzea eta lortzea. Alderdiek eta erakundeek gehoz eta traba eta zailtasun handiago jartzen dituzte. Murgildu garela dinamika batean, non albisteak dira politikari batek, alde bateko azatezke bat, esaten duena hori kontatu.